Bueno, momentu honetan hortan nabil. Nahiko nervioso ba, denbora gutxi daukagulako. Datorren astean nahita nahi ez osatu beharra dago udal gobernua. Eta azkenengo gure proposamena beste alderdi egin nahi digun proposamena orrazten. Tajutzen edo txukuntzen. Gure, orain arte gure hartu emanetan, beste indarrakin euki ditugun hartu emanetan, ba, esan digu, danakin osatu nahi dugula gobernua. Danon beharra daukagu herri hau aurrera ateratzeko. Bestalde, nik ez daukat inungo kezkarik, gure proposamenak direla momentu honetan, herri honek, herri honen beharrak asetzeko edo betetzeko pentsatuta daudenak. Eta segur, ziur nago, jendea konbentzitzeko edo alderdia konbentzitzeko kapazitatea badaukagula argudio hoiekin. Eta nahi dugu danekin kontatu. Ja, erantzuna ez dago nire eskutan. Ni bihar bertan hasiko naiz alderdiekin hitz egiten, gure proposamena urrengo lau urtetako gobernua zein hildo nagusiak garatu behar ditugun aurkeztuko dizkiet, eta espero dut danak sumatzea. Eta orain arte ikusi duten talantea bintzat hori izan da, ez? Jendeak ikusten du momentu honetan urretxu ilusio bat sortu dela, gauza diferente egiteko, eta ilusio horrei erantzuteko posibilitatea badagoela. Orduan, bueno, ba, gu egon udala gidatzen edo ez, hori nik uste gutxieneko dela, importantena da adostea zer egin nahi dugun lau urte hauetan herri honekin, eta hori ez dut uste nik duda hondirik eduko dunik. Ez nahi preocupatzen horre. Bueno, ikastolaren gaia da eradatu dugun patata bero egiteko bat. Horrein dela demora desente ja, esaten geunden, ez ditzaigula gustatzen ikastolaren problemai, soluzioa emateko topatu zen aukera. Bueno, momentu honetan ikusi azgaia hartzen ari den dimensio sentimentala esango nuke, arriskua dago arrazoiaren aurretik ema sentimentua jartzea. Ez? Horregatik nik jendeari izan nahi diot lasaioteko. Ikastola da herri honetako hezkuntzaren sisteman zutabe importantena numerikoki. Beraz, herri honen hezkuntzan beharrezkoena. Bigarrena, ikastolak dagoen egoeran soluzioa behar ditu. Etorkizunera begira, ba, dagoen, ez lekuan, dagoen egitura fisikoan, ba, soluzioa behar ditu, eta soluzioa behar topatu behar dira. Horreaino, erabat ados gaude. Hortik aurrea, eman zaion soluzioa, o sea, bere problemen soluzioa topatzea etxe bizitza, horremeste etxe bizitza, prezio liberan egitea hori horretan, ja hor hori itzaigu iruditzen soluzio egokia danik. Ordu zer egin behar dugu? Bueno, eseri, eta danon artean, ba, irten bide herri honentzako egokiago dan bat topatu. Nik mensaje hori lantzatu nahi nuke. Ez dakit zer egingo dugu, baina gutxienez herri honetan kapazitatea badago, horrelako iniziatibatan, ba, gauza ingenio gehiagokin, gauza hobeago. Nei soluzio hartzea ikustatzen, orduan uste dut borondatea badaukagu, kapazitatea dugula,
soluzio egoki bat herri honetan topatzeko. Hemen ere, nik uste konstatazio bat egin behar dela. Gaztei tratamentu diferentziaturik ez diegu eman nahi. Oda, emakumei, imigrantei, gaztediari, ez dut uste, gure iritzi nintzat hori danik irtenbide egokia. Herri honetako gaztediak, bueno, zumarra buretsuko, gaztediak, kriston dinamismoa erakusten du. Nik ezagutzen ditu beste errealitate batzuk, ba, kanpoan naizelako, kanpoan lan egin dutelako, orduan tokatu zaite ikustea beste errealitateek, eta egia esan, beste esaten diogunean hemengo gaztediaren dinamika zein den, batez ere autogestiorako daukan kapazitatea, erabat harrituta gelditzen dira. Hau ez da normala Euskal Herriko herri gehienetan. Zer, aurretxu Zumarragan dagoen gaztedi hori autogestiorako kapazitatea oso gutxitzen dago. Nik uste azkenengo urtetan, boste, hamar urte tarte honetan, kriston suertea daukagula, gaztediak montatzen dituen iniziatibakin. Orduan, maila eratu, ez dakit. Hori, gobernu osatzen danean, ba, atal hori topatzen zaionak, ba, hori proposatzen bali badu, ba, analizatu badugu, baina ez dut uste mahi bat eta osatu behar denik. Nik uste dut, gehiago dela, gaztediari eman behar zaio kantxa, iniziatibak egaratu ditzen, eta iniziatibakin etorri dedila. Nik udaletiken gehiago sinisten dut iniziatibak apoiatzeko sistema. Ez jun eta bultzatzen ez ibili bezik. Etortzen diranen iniziatiba batekin, bale, txalotu eta apoiatu. Eta nik uste dut hori dela egin berren dukena. Momentu honetan rebobinatzen hasita ez naiz gogoratzen guk kirol erakundei buruz ezer idatzi degunik, ez elkarrizketa batean edo zerbait esan degunik, ba ez dakit, ez naiz gogoratzen behar bada noizbait zerbait esan dugu, ba kiroletako eta kulturako herri honetan, kirol inguruan eta kultura inguruan mugitzen da jendea, eta batez ere teknikariak. Sentitu izan direla baztertua bezala azkenengo urteetan. Hori behintzat komentario horiek egin dizkigute, ez? Udaletxe inguruan ibili diranak. Eta behar bada horrelako komentarioan bat uste dut noizbait egin dudala, baina ez kirol elkartei buruz. Baizik eta kirol munduan mugitzen den jendeak, baina teknikaria batez ere, ba, baztertuta sentitzen zirala. Eta nik uste dut hori esan nuela, baina horiei kantxa gehiago ban behar zaiela. Udala gaudetik. Ba bai, nik uste dut, ez dakit esan noen imaginatibo goak edo imaginatiboak, baina hori bai, eta lehen ere esan dut. Dakoagun ingenioa aplikatu behar dugu kaso honetan, eta beste guztieta, baina kaso honetan batez ere, ba, hori, utzi diguten erentzia, ba nola bait, honek baliatu izan du ba, jendearen ezegona sortzeko, ez? Ba, eta arriskue dago zatitzeko. Eta badakit, bueno, ba, batzu bintzatu horretan saiatu direla, baina lasai.
Osea, guk lehen esan de garbi daukagu, konbenio bat dagoela, lehen udalak eta ikastolak sinatu ba, esan dut ikastola beharrezko, erabat beharrezko dela, ikastolak soluzio bat behar duela, eta hortik aurrea, ba hori, ingenioa eta imaginazioa aplikatu behar dugu. Bara, nik eukidetzazket horrelako ba, gauzan batzuk buruan bueltak azetik, gai honek nahiko neuronak okupatzen dizkit, baina, ni orain momentu honetan bakarri nago, udala oraindik osatu gabe, eta nahi nuke lasai pasaren eseri gai hau oztu, pixka bat, eta burua hotzakin, baina ondo, baseak ondo jarrita, ba, herri honek merezi duen erantzun bat ematea, ikastolaren gaiari. Kontuan izan da, ikastola dela, hori, zutabe importantena. Bueno, udalan ingurumen funtzioak edo fakultateak edo udalak zedituta dauzka maila handi batean elemento supramunizipal batei ugasari. Ez, ugasatiken gestionatzen dira. Da, gai asko dauzkagu, herriaren indarrakin bakarrik ba, soluzionatzeko zaila diranak, ez? Eredu fisikoa, osea, gure lur antolaketa, trafikoa, kontaminazioak, kontuan izan, karo, horberozok botatzen mali badu kontaminazioa, ba, aldameneko herriarekin konpondu behar degula, ez? Hori soluzionatzen. Eta gai hau da horietako bat. Gai horretaz norbait arduratuko da udaletxean. Eta ni nahi nuke lehenengo diagnosi nahiko zehaz bat egitea. Ze ingurumen problema daukagu. Kontaminazioa bat dauzkagu, bat trafikoak sortuak, zaratak sortuak, argi, gauko argiak sortuak. Bueno, kontaminazio mota diferenteak eta desente dauzkagu. Orduan, neurtu imar ditugu eta bakoitzak egiko du irtenbide diferente bat. Batzuk oso erraz egin ditezkenak eta beste batzuk ba behar bada inbertsio edo diru bizkoa eskatuko dutenak. Nik uste hori dela esan nezakena, hor dago agenda hogeita bat, horrelako gauzak herri honetan ez dute horrenbeste dinamika eduki, zetratareko Legazpin agenda hogeita batekin abantzia handiak egin dituzte, herri honetan ez da gorpuztu. Eta lehenengo tako gauza bat da hori, agenda hogeita bat serio hartu, eta hor proposatzen diren gauza erresak segitu nazi egiten. Nik uste desan dezakena momentu honetan hori dela.